etxe bizitzan inguruen, desde luego, ez dakigu ezer. Pero lanbide memes ez dagoenez, jo behar duzu Durango. Eta gero, no se nos etorten da... Autobus bat, edo ez? Baina jende azok ez dakiz elandoan zen ipadakit, eta jente gazberbaz eta ni idea. Eta bai, entzuten da, jente gaztean artean, jo, nik ingo nauke, nik ez nauke ingo ez dakiz zer, baina gero, lokalak hartzeko zelan egongo esan, hori adibidez ez dakigu. Gabezi hori bada opino bat. No se nos gazteak ez eta berbaz, hori ezkona ez da torten inor guri asaltan aukerak, etorkizun duko aukera. Berez, nik uste hori dala institutuan eta eskuntzan lana, baina ez bada... Orientazioa, ez? Orientazioa hori igual heldu behar da beste leku batzuetik eta... Ez zuten komentau dugu, ez daula inongo harremanik udal instituzioan aldean, udalak eta eskuntzak, eta eskuntza sistemak. Euren artean ez dago inongo... Eta hori gazteak esaten zaurina, baurek ez da hori lagundu ikusten banatutea gazteak bi institutotan nolan, eta da horrek esaten zaurina, hori no gazin behar da berba, udalagaz nori izan berriak hori. Bai, ze gainera gaur egun da errezena eta... Batez be lana, bizitza eta garazuek esan dakoa, eta diru laguntzak, eta ezke horrek gauzak ez dakigu guk adibidez elkarte moduen, eskatzen dugu zenean diru laguntzak, bai Igorreko udalean, baina gero eskara entretan nos diren beste udal batzutan, eta lango gauzak... Aukera galtzen dituz igual, ez? Eta ez bakarri herri mailakoak, ez? Igual eskualde mailakoak. Bai, ezke hori da falta dana, herri moduen adibidez Igorre handiena dana eta ondo, baina gero eskualde mailan. Holan herri txikiagoak direnak eta... Elkartze hori falta da. Bai.